herritarren ehuneko ehunaren mesedetan gobernatu dugu eta horrela egingo dugu aurrerantzean ere. Eta gainera, abiadura gehiago sartuz. Gora Euskal Herri gorri, berde eta morea! Gora! Eta gaurkoan, gora Euskal Herri laranja ere bai! Gora Euskal Herri laranja, laranja behar dugulako Euskal Herri osoa! Zeren eta bere gazteria maite, zaintzen eta babesten ez duen herri batek ez du etorkizunik. Aurrera Euskal Gazteria! Aldaketa politikoak Euskal Herrian izen zehatza dauka, erabakitzeko eskubidea. Horregatik, diogu, EH Bilduren botoa duela lau urte, garai politiko berria irekitzeko giltza izan zen bezala, gaur egun erabakitzeko eskubidea gauzatzeko berme bakarra dela. Orain, herritarren zerrenda osatzen dugunok, iturriko urremariaren tanta batzuk besteik ez gea. Eta zuekin, eta herriekin, norbanako guztioiekin, tolosar guztiekin, euskaldun guztioiekin egiten dugu korronte, eta horruk, eta hoiekin barkatu egiten dugu benetako urremarie. Eta argi hitz egingo dut, Xabier lehenago botaitu tanta batzuk, eta horri utziko diot. Zezen baitzuk edo zeinekin aliatzeko, elkartzeko prest daude. Naiz eta konstituzionalistak, eskuin, ezker, zentro, kolore anitzekoak izan, baina edozeinekin prest daude aliatzeko gu hemendik kentzeko. Bai Gipuzkoan, baina baita Tolosan ere. Beraz, gehiengo nagusi balortzen dugu herrian, edo jai dugu. Eta horregatik hemen gauden guztiok erantzunkizun bat daukagu, erantzunkizun bat, bakarra, baina olatza, handia, baina ilusioz hartu beharrekoa. Eta piztu, argitu, eta etxez etxe, atez ate, lagunen artean, fabriketan, leku guztietan, gure bozka zabaldu, gure bozka, gure ideia, gure nortasuna, gure etorkizuna delako. Eta denon tantaz egingo degulako, denon tanta behar beharrezkoa delako.